Belartxarrak entxea. Bai, zera. Eta gainera eskuekin nahi izango dut egitea. Ai. Escuche-moi, mademoiselle. Ai. Zanatuko ditugu beste batzuk. Se importa. Simeltzen basarete, zaituzte zaindu beharko, ez da? Zer galdu zaizu, lagun? Kontzentratu itxura daukazu. Batzutan indar kontua da eta ez kontzentrazio kontua. Ez dituzu egorak astertzen. Eta zer? Bururik gabe jokatu duzu, amorrazioz beteta. Zure indarrak salbatuko zaitu trampa batetik. Ez dut uste, baina puskatu egin ahalko dut. Baina horrek ez da. Ai, begira zeberan duden, agurmel. Nahiago dut Carmele. Imaginatzen nuen hemen egongo zinela. Bano baina. Dena ondo? Entrenamendua, bla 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 bla, kontzentrazioa, bli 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 bli. Mari, Carmelek lagundu bakarrik egin nahi dizu. Melek zurekin iztari izaten nahi du eta ez 16 urteko neska arrunt bat, festaino bat gustatzen zaiona, bere etxerako lanak ez egiten gustatzen zaiona, mutila gustatzen zaizkiona. Zerbait esan duzu? Bai. Noro gustatzen zaizkio? Mutilak. Badakizu. Aizu, mira, futbola! Eta gari dut gustar, izer ditan muskuluekin. Alegia, ez aizkizula mutilak gustatzen. Ez, esan nahi dut, bai. Bueno, zer pena. Zergaitik naiz haintzara mutilekin ligatzen? Hori ligatzea zen. Zuko beto egingo zenuke? Ez. Horregatik nien nahi saiatzen. Ez da sekula pasako. Zer? Oian, nirea da. Eta zure janzkerarekin ez dut uste berak zaleko mutil bat harrapatuko dizunik. Zuk ez duzu ikusten denok berdin goazela? Ikusten hona ez dakizun modaz. Eramateko formak daude, eta... eramateko formak. Aramburu anderinoa, ibi kontu goiagorekin. Zan ninduzun zikinduko. Zertazari ginen. Bai, lorazaina. Barrazoia zuen. Eramateko formak eta formak daude. Astebete lanera etorri gabe. Kaleratuko dut eta beste lorazain bat kontratatuko dut oraintxe bertan. Lurrak irentzi duen lorazain bat. Nire ustez ez zaio inoiz bere lana gustatu. Zer? Ez dakitu zaina arraroa dauka. Ikertu egin beharko dugu. Lehenengo Carmelerekin hitz egin beharko genuke. Badakizu, aurrekoan asarratu egin zen plan bat ez geneukalako. Ados, hitz egin dezagun Melekin. Uste dugu naturaz gaindiko zerbait gertatzen ari dela. Naturaz gaindikoa gehiegi esatea da. Lorezaina desagertu egin da. Da? Ez duzu uste nahikoa dela?
Esaten zuten esitzaiela bere lan asko gustatzen. Eta zer diozu atezainaren inguruan? Gaur egun osoa niri begiragonda. Nola dakizu? Ba, ni ere berari begiragona izelako. Uste dut arazoa dela berriz ere, beste misterio bat argitzeko gogoa daukazula. Baina, Eta astero ez da zerbait emozionantea gertatuko? baina nik... Benetako arriskua iristen deneako entrenatu beharko zenuke. zelaiaren egoera oso garrantzitsua dela akademia hain esklusibo batean. Pentsa behar duzu hau dela. Nik esaten dizuet susmagarria dela. Zerbaitek susmotzarra ematen dit. Ez dakit, Mari, gizon bakarti ematen du, besterik gabe. Bai, lagun gutxi izango ditu. Gainera, Karmelek usteko esan zizu. Karmelek ez ditu nik ikusi ditudan gauza guztiak ikusi. Itxututa dago. Irene, zergatik ez duzu zure totxoa ateratzen, ia identifikatzen dugun? Begira, hori. Gizon haundia eta begira da ieskorrarekin. Hori basa jaunda, naturaren babeslea. Artzainei laguntzen zien euren Bale. Ez dut historia klase bat eskatu. Uste dut bat ikusi nuela orain dela 20 urte baino gehiago. Tipo beldurgarria. Hori bai, ronda guztiak berak ordaindu zituen. Ezen izango zu ordaindu gabe joan zinela? Horrek esan nahi du, ronda guztiak bera ordaindu zituela. Itxaron pixka bat, Jontxu, zenbat urte egituzu? Bueno, ondo mantentzen naiz. Zentratu gaitezen. Zerbait gehiago aurkitu duzu, Irene? Ba, antza denez, bere indar guztia bere hiletik datorkio. Sansoni eta Daliri bezala. Eta zer diozu, ni buruz? Tartalo, ziklope erraldoia. Atezaina oso altua eta begi bakarra da. Gaiztoa da, izaera basatikoa eta oso arriskutsua. Ardiak, aurrak eta helduak ere jaten ditu. Eta hementxe dago, aurrez inguratuta. Urrutiko toki ilunetan bizi omen da. Bere garita kobazulo bat bezalakoa da. Ez dakit, Mari. Zuzu ikusten? Bera da. Begira, oso bat egingo dugu. Zoiango zara mendira eta ikusiko duzu jarro bat dago. Atezain, lagundu zure garitara. Kontu bati buruz hitz egin behar dizut.
Geldik! Zergatik egiten didazue eraso? Tartalo bat zarelako? Eta? Lorazaina desagertu egin da, eta... Eta jan egin dut, ezta? Bai? Txartxalo batek ez du hori egiten. Guk, gure biktimei, ezurrak kentzen dizkiegu, pajita moduan erabiltzeko. Horrela, bormuina xurgatzen diegu. Broma da. Baina... historikoki... Veganoa naiz. Eta zer ari zinen klasean likido toksikoarekin? Izurrite bat zegoen, intsektizida zen. Eta eskuko dola? Atezaina naiz, zauriak egiten ditut denbora guztian. Sandwich bat jaten ikusi zintudan. A ber, Mari. Bai, badakit. Urte asko ziren, aldiz totxo bat ikusten ez nuela. Uste nuen desagertu egin zinetela. Ez daizkigu monstru anonimoen bilera gehiegi gustatzen. Beraz, baduzuen mundu magikoaren berri. Pixka bat. Lorezainaren bila ari bazarete, ezin dizuela. Baina ez duzu ezera rarorik nabaritu. Mundu magikoa aztoratu xamar dabil azken aldian. Zerbait dator. Eta noiz iritsiko da? Zoragarri litzateke jakitea? Bere etorri zenetik presentzia arraroak sumatu ditu eskolan. Baina zu hemen egon da, ez dakit. Lorezainak bere lana gorrotu zuen. Abisatu gabe joango zen. Deno kontu berberarekin. Eta azkeneko gauza bat. Zer? Ez bueltatu. Kanporatu izan zintezke. Bueno, bai. Mundu magikoa aztoratu xamar da bilela esan digu. Eta zu, Jontxu, nabaritu zu zerbait? Zea rasista? Igual pentsatzen duzu izaki magiko guztiok botere berdinak dauzkagula? A ber, egia da asken aldi hontan giroa kargatuago nabaritu dudala. Niri iruditu zait, atezaina tartalo bat dela, eta intuizioak esaten dit lorezainarekin zerbait gertatzen ari dela. Garbi dago intuizioa daukazula. Baina pentsatu gabe jokatu duzu. Bai. Eta oso gaizki atera ziteke. Baiet. Beraz, Egingo dugu zerbait? bihar egoera aztertuko dugu. Klaseak eta gero hemen. Itxaroteko kapaz izango zara? Bai. Zintza izango naiz. Bitartean bideojokoren batean ibili gaituzke? Bai, kolor Petuniak esan dizut, ez begoniak. Kendu landatu dituzun guztiak eta hasi berriz. Neskak, gelior oraintze bertan. Txosten batzuk jaso ditut pasilloetan korrika ibili zaretela diotenak. Eta hori zuzendariaren arauen kontra doa. Zuzendariaren arauen kontra. Horrek ez dauka zentzurik. Gainera liburutegian garrasika ibili zarete. Eta hori hirugarren mailako arau haustea da. Ja. Erotuta zaude? Eta benetako zuzendariak ikusten bazaituzte. Jo, venga, oso divertigarria da. Jendeak nik esaten dudan egiten du. Utizazu, ja. Aldatu arropaz, eta zegin. Hitz egingo dugu, eta orain, aldatu. Nerabe hauek. Gauza guztiei kentzen diozuek grazia.
Lagundu zetzaket? Horretan, zaiaren historiako eraldaketa ekonomiko, teknologiko eta sozialen momentzuari handia izan zen komunikazaritza eta mekanizatura igaro zena. Andreño, joan naiteke komunera. Bai, noski. Nagusi, benetan, pertsonas nahazten ari zarela. Ikusten? Ez da hau kimika klasea? Baina zari zaten. Ez, belar klasea da. Baina, txiko diosu txorakeriak izateari? Landare asko, Asko gustatzen zaizula ikusten da. Ai, ba. Zerako belena. Asko gastatzen duzu txampuetan, ez da? Benetan, iapaindegiko txisteak? Bai, uste dut ez dela beharrezkoa bi eta bi egitea. Basa jauna! Bai, ez esan! Hau, Mari! Ups! Barkatu, hori zure laguna zen? Ba, oso polita da, baina badakizu zer nik normalean joku bat egiten dut. Maite nau? Ez nau maite. Maite nau? Ez nau maite. Maite nau? Ez nau maite. Sentimental total azarazu, Baina gainean egiten dut pixa. Zoriondu dimar zaitut, Egoera astertu duzu, plan bat sortu duzu, eta gaina hortxe mantendu zara. Ba, ez neki baliokote zuen, beldurtuta nengoen. Horrela da beti. Erazotzen dudanean behintzat badakit nola izango den. Baina, Carmelen, ikusten nuen Basa jaunak onak zirela berez. Mundu magikoan dena ez dela beltza eta txuria deskurrituko duzu, Eta zer egingo dugu berarekin? Ba, zer egin jakingo dute lagun batzuk ditut. Benetan, hemen utziko gaituzue? Jauma! Beste osagai bat! Eskerrik asko pari honengatik, Aizpa. Gure helburua gero eta gertuago dago. Plazer bat, Aizpa.